Nonbaitekoa izan. Gaurko munduak nahi du oso mobilak izan gaitezen, munduan korritzeko eta ez dakit zer. Etxaldek beste egizaz pentsatzen du, etxalde da, elkarte bat iparraldean sortu den dila 15 urte, eta guk pentsatzen dugu jendea behar duela posibilitatea izan nonbait kokatzeko eta bizi guziko nahi badu hor egon, ahala ukendezan hor egoiteko, eta nahi badu leku hori ere segurtatu bere haurentako, ukendezan ahala haurentako leku hori segurtatzeko. Hori da, nonbaitekua izatea. Eta nonbaiteko izate horrek lortzen du gero jende horren parte hartzia bere auzoan, bere herrian, auzoko historia ezagutuz, jendeak ezagutuz, auzoko edo herriko historia ezagutuz, jendeak ezagutuz. Hori egiten dugu amankomunean erosten baititugu gauzak, Siberuan erosirik dila 15 urte, iparraldeko kostaldean hasiko gira, erosten ditugu amankomunean, eta gauza horien gozamena edo uzufruktua saltzen dugu hor biziko diren jendei. Uzufruktua dute, bena ez etxiaren saltzeko ahala. Eta beharra balukete ere, elizateke posibli haientako etxiaren saltzia. Hore segurtatzen du iraupen luzerako okupazione bat, familia batetako. Hori da. Eta hori, etxaldek nahi du jendea nonbaitekoa izan dadin.